Jose Mari eta Marti hartu, eskerrik asko etortzagatik. Zuei. Potxunean Kafe Garaia izeneko atalau grabatzen ari gara, Noguaren urturrenen aitzakian abiarazi dugu elkarrizketa xorta hau. Eta lehenengo galdera, beste guzti egin digun galdera berbera da. Zu nuntzen den duela 25 urte? Kagatxik horreta. Begira, bete beharriak ditut 30 lanean hasi nintzala, Izaki Helburun, proiektu honbren. Hortxe, ikasten asko, ikasitakoak psikologia arloan pixkat praktikan jartzen, adikzioekin harremanetan, garai zailak gogoratzen ditut. Batez ere gogoratzen ditut oso garai zailak, gazte asko guregana etortzen zen, eta drogak uste borroka hortan zebiltzan, baina aldi berean askok VIH-a zuten, ezagutu genitun, inkluso, gurekin egonda gero, eta nahiko, modu txukunean bizitza jarrita gero hiltzen ere ezagutu genuen jendea, ia sida zalata, gogoratzen ditut garai gogorrak, orain dela 25 urte, bai. Gizakia Helburu proiektuan egiten duzu lan, 30 urte egin dituzu hortaz. Hoi da, bai. Psikologoa zera eta hortan aritzea, ez? Nondik datorkizu psikologiarako zaletasun hori edo... Zaletasuna... Edo bokazioa, ezagit bokazioa ere baden. Nik pasio bezala bizi dut, eta ogi bide bezala, ez? Nik berez, formazioz, nire irakasleak esan ziren gure amari oso mutil majoan itzala, baino FP-ra bidaltzeko. Unibertsitatean ez nuela karrera gehiago egingo, eta orduan, nik ebanisteria edo arotzeia egin nuen 5 urtetan, eta gero irakasle bezala ere berehala 3 urte egin nituen, baina nik bukatu nituenean, 18 urte nituen, gaina hor zarautzeko kooperatiba batetik deika zebiltzan, komunitzan lanea, 18 urte ustez betetzeke, astialdi munduan mugitu nintzen, ziortzan, gazteekin da ibiltzen nintzen desente, eta orduan, nik ikusten nun, sartze ban nintzen lantegi batean, arrisko handia neukala hor jubilatzeko. Eta pixka bat, nire burua ikusten nun beste zerbait, diferentea egiteko gogoak. Eta nik esan nuen, lehenbizi, ingoet, FP-tikan kou egingoet, eta hortikan gero ikusiko dugu, eta filosofia eta psikologian artean burrukan ebilen, ez dakit beti buruai bueltak emateko gogo hori, joera hori izan detelako, eta gero pentsatu nuen, agian psikologiakin bazkaltzeko eta jateko aukera gehiago izango nitula. Eta pixkat hortik bideratu nintzen, baina beti neukan nolabaiteko gizakia, personak, gure barne munduak eta zer nola mugitzen zian pixkat jakiteko eta ikasteko eta behar hori. Baina, ikustezu, horna arotzeia egin nun, eta jarraitzen dut, niretzako oso mundu importantea da, egurraren mundua, eta eskulana, harriarekin gustatzen zait, eta bai... Aritzezea. Bai, ni beti, eta, igeltsortzare asko maite dut, eta, burnia, harria, egurra, material horiekin lan aitea oso gustoko dut, eta beti jendet pixkat erdi jobi, erdi txapuzero bezala, ez? Da, bizkat baita ere kontraste bezala, ez? Azkenean beste arloi da gehiago bilerak eta kasuak eta, kontrapuntu bezala, ez? Guk nik behintzat, Gizakia Helburu beti lotu dut drogomenpekotasunarekin, baina okerez banagozu buru osasun arazoak dituztenekin aritzezea orain, ez? Bai. Beste arlo batzuk junda bere ganatzen Gizakia Helburu edo betidanik izan da lan lerroetako bat? Bai, baina da, arazo mentalak edo buru arazoak dituztenak eta aldi berean drogekin edo alkoholakin arazoak dituztenak. Hor 2008 inguruan patologia dualak deitzen zitzaienak,
adicciones, más enfermedad mental, jarri zian erdi modan, batzutan modak izaten dira, eta, guk konturatu ginen, zegoela jende desente edo, bazala jende talde bat, gure gana iristen zana, baino gero, edo hankaz gora jartzen zutelako dena. Edo beraiek presioa aguantatzen ez zutelako, azkenean utzi beharra izan zutenak. Eta orduan, esan genuen, gure gana adaptatzen, egokitzen ez dian hoien gana guk adaptatu behar dugu. Eta hor sortzen da, eraiki izena du, Proiektu Hombrren barruan dago, Proiektu Hombrrek dauzka gutxienez 6 azpiatal, diferenteak. Orduan, eraiki du izena, 2008an jarri genuen martxan, eta, hor gabiltza, hor nabil, buru belarri. Eta ez dakit, rehabilitazioa da helburua azkenean, ez? Ez dakit, zentzu horretan, ez dakit, dokumentazioa lanien da begiratzen egon naiz, ez otedan izan Gipuzkoa ere aitzindari, ez dakit, zuek horrela bizi dezuen, edo zuek hasi zinetenean gizaki helburun ja bazin dituzten antzeko ereduak. Hor oso garai berdintsuan, 85ean, Agipaz ere martxan jarri zan, agian igual zertxoa hilenago, hori pixkat Foru Aldunditikan jarri zan, gertatu zan esan, eta gero garai hortan zeuden beste, takit, sekta esatea igual gehiago izango da, baina bai, Remar, Patriarka, hor gertatu zan, halako behar soziala, suertatu zan, drogomenpekotasunaren eta heroinaren inguruan, jarri ginen martxan talde asko, eta hor Agipaz ere hortzeon, Foru Aldundiana, baino, azkenean zeon alako eskaera, hor nolabait sortu zen baita ere kezka bat, eta hortikan abiatu zen baita ere gizaki helburu, Ez dakit pandemia garaian areago egin ote diran tankerako honetako arazoak, ala goizegi da ondorioztatzeko eta denborarekin ikusiko dugu. Esan nahi etzen, oso garai gogorra bizi izan dugu, eta ez dakit, menpekotasunik dituzten personak edo buru osasun arazoak dituzten entzatere, ez dakit oso garai ona izan dute da nago. Gehiegi ez dakit hortaz, guri dagokigunez, guk saiakera potente bat egin gendun, beste modu batzuetan atentzioa emateko ere, bideo lana asko egin gendun, telefonoz ere lan asko egin gendun, betire nolabait gure asmoa zen, hauek abandonoa eta bakardadea asko sufritzen dute, eta nolabait ekidin edo ebitatu behar gendun egoera hortara iristea. Eta gero beti ahal izan dugun bezain pronto zabaldu genitun ateak eta eman gendun atentzioa, modu batean edo bestean, adibidez, familitalde handiekin lan egiten dugu, igual 40 familiakin lan egiten dugu batea, oso metodologia berezi batean, talde multifamiliarretan, horiek ezin ahal izan genituen modu hortan egin, baina talde txikiagotan egin genituen. Orduan gure helburua beti izan zen, nolabait helaraztea egin gana. Ez dugu gehiegi notatu. Kasu oso puntualetan bai, nik beti esatet gurekin daudenak, ja konfinamendua bizitzan badara matela lehendikan. Ze bakardadean, etxe inguruan egotea, harreman sozial nahiko pobreak dituzte asko, orduan, ez dute gehiagi, igual batzuk ondo aguantatu dute ez. Igual sozialki gehiago igerri da, beste kolektibo batzutan, eta igual behaien osasun mentala harremanetan, harreman munduan, gehiago kudeatu duen jendeak igual notatu du beste, nolabaiteko, harreman mundu hortan egotearen falta ez. Jose Mari, zure basea gurasoseko aurpegietako bat, bozeramanetako bat zara. Horrek petxate denbora bat ere kenduko dizula. Eta, hasteko, noiz eta zergatik eman zenuen gurasosen parte hartzeko urratsa? Kasualidadez, txalakako fruterin harrapatu ninduten, esan zidaten oronan saio bat zehola, norbait hartzutela, eta nik esan,
itxura hon hartzen diot, bueno, pixka bat erraustegia, gai hau da, ekologia, eta zen, bueno, saio bateako, baingo deu zerbait, eta prestatuko deu, eta bueno, eta junitzan, eta batek beste zerbait ekarri zuen, eta ez esatea kostaite zaigu, eta azkenean sartu nintzen gaur egun, bueno, oso abentura interesgarria den historia batean, baina oso kasualidadez, ez dakit, ni bestela beste zer egiteko ugari nitun, eta gaina, nik ez dut askotan esaten, baina nik bilerak ez ditut bat ere maite. Osea, zergatikan, nire lana dalako bilerasko, kasu asko aztertu, eta orduan, nik pixkat nire lanetik aparte bilatzen dut, baratzen lan egitea, nire txapuzak egitea, mendira joatea, beste zerbait. Baina, eta gau, sartu naiz azken urte hauetan berriro bilera, eta orduan, bueno, sufritzen ditut. Baina, bueno, pentsatzet, izan dela eta dala nola baiteko esperientzia oso ona, igual herriko inoiz bestela, ez? Tratatuko ez duen jendearekin tratatzeko aukera, oso jende ona eta oso jende anitza eta interesgarria ezagutzeko beste. Ni bestela ez naiz herrian ibiltzen asko, oso gutxi. Ni herrian ikuste zerbait egun seinalatu dan seinale. Bestela gehiago ibiltzen naiz, mendin, baratzan, beste inguru hietan. Bueno, esperientzia interesgarria izaten ari dela esaten duzu, baina ez dakit pentsatet ez dela erresa izango, ez? Badu sensazioa establishmentaren edo ezarrita dagoen egoeraren aurrean oso zaila dela kontraboter edo besterik gabe ahotsa altxatzea, ez? Ez dakit David eta Goliaten arteko sokatiren pareko ez ote dan, ez? Askotan erakundeen aurrean horrelako eskakizunak bultzatzeko garen, ez dakit nola bizi dezunzuk? Bai, lehenago igual maila teorikoan, ez? Jakinezaken edo ulernezaken zer zaila dan, ja hain errotuta eta antolatuta dauden estruktura batzuetan, aldaketak eragitea, eta gurasoen egotearekin oso zuzenean bizi izan dut, eta oiloipordia jartzeko modukoa noraino zaildu dezaketen elkarrizketa bera ere. Guk beti gure aurrean erabili dugun mantra, elkarrizketa, elkarlana, elkarrekin zerbaitetara iristea, inoiz ez dugu aukerarik izan, gaia, ez foru aldundian, ez beste inon, hitz egiteko ez dugu izan inolako aukerarik. Ikaragarrizko horma sumatu dugu, baina ikaragarrizkoa gertatzen dena da, nola behaiek manejatzen dituzten medioak eta beste gauza batzuk, dena oso, baina ekologia bezala, baina ekin, badirudi danak diala oso ekologistak eta danak diala ez dakizer, baina esan nahi dena dago oso makilatua, eta dena dago eskaparate bezala, askotan politia da, telebistan azaltzen dira, gobernantza denak, eta gero joten zea beste maila batean zerbaiten atzetik, eta zerbait hori askotan elkarrizketa da, edo zerbaitetara iristea elkarrekin, akordioa, hitz horiek erabili ditugu, oso anitzak saiatu gara izaten, oso gizartea oso modu zabalean ordezkatzen, baina zenbait lekuetara iristen zeanean, ate hori ez da atea, horma bada. Hau da, zehatzago esan ez, foru aldundian edo ate jokagun zeate zaizkizu ateak ireki? Foru aldundikoak behin zita bat jarri ziguten, nik lanetikan iesi egin nun, eguardia zen, kotxean sartu nintzen da Josebak esan zian. Arazo personalengatik gaur ezin dute. Jarriko dira berriro gurekin harremanetan. Gaur arte. Bai. Oso adierazgarria, ez? Bai, nik uste, beraiek oso garbi dauzkate gauza batzuk, eta beraiek garbi daukaten horren barruan, agian sar zaitezke, baina zuk beste zerbait diferentea planteatzen badezu, edo beraiek daukaten hori, aurrean daukaten hori, beste gabe,
herritar bezala, ez? Nahi baldin baduzu, beste alternatiba batzuk baita ere planteatu, ezinezkoa izan da, baina ezinezkoa maiuskularekin. Bai, orentxe Arkaitzerrekako gaia, azalerazi, Arkaitzerrekako gertaera ingurukoen bat datu dituzu argitara, bereziki Guardia Zibilak egindako ikerketaren aria. Zentzu horretan egiz, Arkaitzerrekako isurketa mantzanean eta jo izan dezuenean informazio bila, esplikazio bila, olakoetan ere ateak itxi eta topatu dituzu. Hau da, Guardia Zibilaren ikerketak ekarri du informazio, zuei ez zaizue helarazi zuzenean, ez dakit azterketarik edo... Ez, eta gaina, nolabait personatu ganean talde bezala, ez? Arkaitzerrekako egoera horren aurrean, lehenik 6.000 euro eskatu zizkiguten, besterik gabe, gure demanda jartzeko edo dana dela. Azkenean lortu genduen 1.500 jaistea, baina era batea eta bestea, trabak, eta azkenean, lan asko egin da, hor informazio bat jaso da, hoxe, Guardia Zibilak, eta nolabait lortu zutena, baina, ikusiko da, oain arte jarri dian demanda guztiak ere hortxe galtzen dira bidean, eta orduan, inkluso arlo judizialean ere ikusten da juezak eta gai hauetan ez dutela sartu nahi. Nolabait ere, esan nahi dut oso zaila izango litzakela norbaitek esatea, agian, hauek diotenak, pixka bat pasa egiten dutela gai hauetatik. Europako auzitegia aipatu izan da, ez? Badirudu izan daitekela itxaropen bakarra, baina Europara iritsi eta ebazpen bat iritsi orduko denbora asko pasa daiteke, ez? Ez dakite, sensazio dugu, ibili judizialera mugatzen dala azkenean balizko erabaki edo konponbide bat, ez? Ez dago beste modurik, ez dakit alderdi politikoekin pentsatzen saiatuko zinetela, beste bai gobernuan edo oposizioan daudenekin, bestelako gizarte erakundeekin, baina badirudi azkenean ez dago la modurik, ez, gai honi heltzeko. Bai, hori izan da gure esperientzia, ez. Horrelako egoera batek, seguru aski, aldaketaren bat sortu ahal izateko, kaleak bete beharko genituke behin da berriz. Eta gaur egun hori ere esan behar da, ez. Askotan herritarrok, gobernantzan daudenei, gure kritikak egiten dizkigu, nahiko zuzenak gehienetan, baino herritarrok bat aigean nolabait mobilizatzeko gaitasuna galtzen. Egia da, etxipena ere, sentimentu bezala hor dago eta personak bizitzen dugu, ez. Baino nik uste, eta etorkizunean ere gizarteak gehiago mobilizatzen ez bada. Osea, nolabait agintean, gobernantzan daudenak, ez baduten nolabaiteko beldur pixka bat sumatzen, ez? Beraien... Presio soziala. Nik uste presio soziala, baino horrere gertatzen ari dena da nolabaiteko, azkenean ohitzen ari da gizartea, badirudi halako etxipen orokor bat zabaldu dela, gauzako ladia, eta egiten badute horrela zerbaitekatik izango da, eta hori dena nolabait kokatu da, eta nik uste dut gero eta akritikoagoa gehala, gero eta adibidez, gauza bat konturatu nahiz bide guzti hontan, hor gaina parte hartze prozesuak eta egin genitun, enpresa batzuk ibili ginen, parte hartze prozesuak horien nola egin, eta hala esan zigun enpresa batek eta horregin gelditu nizan. Gaur egun, personak gehien baloratzen duena bere denbora librea da, ez. Claro, nik uste horren inguruan oso debate politia dagoela. Nire denbora librea zer da, ez? Nire denbora libreak libre egin behar banau, agian nik ere zerbait egin behar dut nire denbora librean, ez? Baina, badirudi ulertzen dugula gehiago denbora librea da deskonexioa, eta deskonexioa neurri guztietan, eta orduan, gizarte bat baldin badaukagu aurrean, batez ere denbora librea jainkotu duna,
Seguraski aldarrikapen asko kajoietan geldituko dira. Zentzurtan gauzak asko aldatu dira, ez? Bai, 2 hamarkadetan, ez? Ikaragarri, bai. Bai, bitxia da ze, igual okerren nago, baina Arkaitzerrekaren oso boingo kontua da, eta bertako gertaerak gurasozek jakinarazi ditu, talde ekologista bat baino gehiago dago, ezkertiar alderdiak badaude ingurumenarekin, sensibilizatuta egon daitezkeenak, baina Arkaitzerrekarena gurasozek plazaratu du, mahai gainean jarri duena gurasoz izan da, ez dakit oso adierazgarri iruditzen zait. Eta igual lotzen da, zuk esan duzun desmobilizazio horrekin. Nik uste momentu ezberdinak izan diala, hau 2020ko maiatzak 7 inguruan gertatu zen, nik uste hasieran egon ziala protestak, nolabait izan zala talde ezberdinetatik mobilizazio zerbait. Agian egin duena gurasozek izan da ikertzen jarraitu eta, pixka bat, egoskorkeri horretan jakin hor badala informazio bat, agian ez dana erresa eskuratzea, baina nolabait mugitu, zirrikituetatik eta ez utzi alde batean, ez? Gobernatzen daudenak ohituta daude protestatara, eta hori oso ondo kudeatzen dute. Badakite bizigeran gizarte honetan 2-3 egunean beste gai bat izango dela, Afganistan izan zen bezala, eta orain ez dakit zer izango da bezala, baina badakigu, dena oso ieskorra bihurtu den gizarte batean bizi gehala, eta hori gobernantzan daudenak oso ondo kudeatzen dute. Agian, hemendikan aurrerako taldeak eta mugimenduek egin behar dute pixkat beste lan korrosiboagoa, jarraipen bat emanez. Ze bestela manifestaldi bat, badakite egun da erdian, ja beste zerbait eta sariko gehala izketan. Eta hori erraz kudeatzen dute. Azkenian horratzetik jarraitzen den lan horrek agian jarriko ditu urduriago ez. Gurasozek ere ezagutu horako bilakaera, sortu zanean jende asko zegoen atzean, gaia ere pilpilean zegoen, badirudi ere errosketa plantaia martxan jarri zenean, pixka desaktibatu egin zala kaleko mobilizazioa, baina hala ere gurasozek muinean usubil dago, ez? Esan dirik gurasozen oinarria hemen bertan dagoela, ez? Eta gurasoz bea ere, ez? Gertatu den sozialki, gertatu den hori, gurasozen bertan ere gertatu da. Esan nahi dut, azken finean zuk jartzen duzu energia guztia, eta gurasozek urte batzutan egin zuen lana eta dinamika izan zen, bertigokoa esateana, ez? Ikeragarria, igual horrek ere gurasozen zeuden batzuk errere egin zituen, normala danez, batek askotan hor jarri zen ritmoa ezin dezake eraman, eta gero martxan jartzen denean, gainbera denok etortzen gea, eta momentu honetan ikustet, berritu behar diala, taldeak ere berritu behar dula, indar pixka bat hartu behar dula berriz, eta agian planteamendu lasaiago batean, planteatu, ez dakit barraustegia gutxienez urte batzutan edo lehen bailen istea, edo planteamenduak pixkat berritu behar dira, eta indarrak ere baiz, nik uste hor 4-5 urte, 2016-tik ikaragarrek izan ziala, eta horrek jendea ere oso nekatuta eta oso egurtuta utzizun, eta horrekoen berriro arnaz berritze bat eskatzen du. Oso ondo, bukatzeko, duela 25 urte sortu zen Noago Kultura Elkartea, eta besteak beste Euskararen normalizazioan eragiteko ere sortu zen, ez? Gaur egun, hedabide gisa, aldizkaria hor dago, baina sarean ere bagaude, web orria eta sare sozialak, elkarte bezala ere gero ardura gehiago hartu ditu, kultura arloan eta isialdian, ez? Bistan da, oraindik lan asko dago egiteko, ez? Baina, zuk gertutik edo urrutitik, baina 25 urteko perspektiba hori badezu eta ez dakit, ez da galdera erresa, baina Noak zure ustez etorkizunari begira
zer du faltan edo zer du soberan? Zer gehiago egin dezake edo zure ustez hauek ze funtzio bete beharko luke orain arte egin ez dena, ez? Bueno, nik pixka bat ontaz pentsatuz, gauza bat nik horrela bizi izan dut behintzat, Eta da, nik herrian, egia da ni ere igual ez naizela herrian gehiegi ibiltzen eta gian beste. Inoiz ez dut gaizki hitz egiten entzun noagoagatikan. Eta nik uste horrek, herri hauetan, gure herriain komplikatu hauetan, jendeak hola onartu izanak, beragia asko esaten du. Nik bintzat lehenik eta behin zoriondu lortu dezuten nolabait jasotzea herriko beharrak eta herriko nahiak eta hori ez da lan erresa, nahi ez zait iruditzen lan erresa da nikan. Zer beharko lukeen? Ez dakit, nik askotan aitortu behar dut oso zeharka irakurtzen dut dela, bizigea baita ere, gainezka estimulatua gaude eta etxea iriste zaizkigu hainbeste revista, eta hainbeste liburu, eta hainbeste gauza, eta nik askotan zeharka irakurtzen dut, begiratzen ditut argazkiak, beti sumatzen dut zerbait interesekoa. Nahi oso lagungarri zait, gaina nik aitortzen dut, ni ez naiz herrian gehiegi mugitzen naizena. Eta orduan, niri herriko gauzak ekartzen dizkit, etxeraino, eta nik zentzu hortan asko estimatzen dut. Baina kostatzen zait lan hori egitea, zer falta duen, edo zer sobratzen zaion, hori lan hori egitea nik orokorrean ni personalki behintzat oso gustoa eta behonde izuela. Eskerrik asko zure hitzengatik eta denbora hau eskaintzeagatik eta ondo segi eta beste bat arte. Berdin.